Arratsaldeon guztioi, Euskal Telebistaren ikusentzule zaretenontzat turra, saio interesgarria, mamitsua dudarik gabe, eta orain traineru estropadak eta goi mailako estropaden garaia gainera martxan jarriko da gaurko honetan. Eusko Label eta Euskotren Ligak goi mailako lehia izango dugu gaurko honetan hasi eta irailaren 3. asteburura arte. Gaztainazpi jauna, arratsaldeon. Baita zure ere, Mikel. Bueno, benetan gogorra gaurkoa. Teste benetan harrigarri izaten da hau, erlojupeko lana eta Bilboko ura hauetan, Ibaitzabaleko hauetan, kirolarientzat egun latza. Hau erlojupeko hau eta batez ere Bilboko hau beti izan du honek nolabaiteko kutsu fisiko eta neko zori eta gaur ere ikusi besterik ez dago, baldintza nolakoak diren, horrelakoa izango delako. Bereziki fisikoak erlojupeko tenak izaten dira eta gaineratuko nuke gaur gainera denborazkoan entrenatzen egon ondoren denborazkoan egon gara kusai, pentsa arraunlariak horrek badakar nolabait ere tentsio pilaketa bat eta gaur iruditzen zait ikeragarri sufritu beharko dutela, arraunlariek pixka bat askatu arte eta gaineratuko nuke berezko neke horri eta osagai fisiko horri gaur gainera uste kabean edo haizea daukagula, uste baino indar gehiagorekin dabil eta arratsalde honetan haizeari dagokionez ere zer gertatzen dut iruditzen zait gaur erabakigarria izan daiteke gaur ere. Bueno, ikusiko dugu, baina dena ez da tentsioa, dena ez da sufrimendua, zalentzat ere egun gustagarria da gaurkoa. Koronavirusaren eraginez, bi denboraldi joan dira, bakoitzak bere kuadrilla, bere taldea hurbiletik animatu ezinik pasadu eta telebistaren bidez, komunikabideen bidez jarraitzen, baina gaurko honetan berriz ere zaleen gunea martxan da, pantalla erraldoiare jarri dute hemen bertan eta kirolariek sentituko dute inguruko guztien bultzada, herritar guztien indar hori eta benetan lagungarria izango da haientzat. Ibon, normaltasunera itzultze hau benetan gauza handia da. Zer izango lirateke, traineru estropadak jenderik gabe. Estropadek osagai asko dituzte, bat herrioa, itsaso arraunak eta bestea zaleak. Zoritxarrez, 2 urte egon gara arranpaletan eta kaietan jenderik zalerik ikusi gabe. Duela 2 aste hasi ginenean kae bat eta Eteligako estropadekin pasaian, orduan, irudia hiek ikusi eta kolorea eta bat horrek berak posa ekartzen zuen eta gaur segide izango dugu eta ikusi besterik ez dago. Hemen, geure inguruan, Mikel, zorionez posa ematen du, kolore denak zuriak, moreak, gorriak, berdeak eta horiak ikusten ari. Ederki, Sara Gandara lankideare agurtuko dugu, bera uretan izango da, protagonistekin, gaur hemen Ibaitzabaleko uretan eta bihartik aurrera itsaso zabalean eta ea joan zen astean Zumaian izandako ustekabe hori eta arazo horiek hortxe lagatzen ditugun eta hau da osoan gauza normaltasunez doazen. Arratsaldeon, Sara, zer moduz? Nola aurkitu dituzu batetik kirolariak hor Deustu Arraun Elkartearen parean, handik uretaratu direlako, eta ze tankera hartzen diozu gaurko arratsaldeari. Aurrera. Arratsaldeon, Mikel, Ibon eta ikusentzulea, zenbat gogo geneukan arraun denboraldiari hasiera emateko. Bilbon hasiko gara, Bilboko erlojupeko honekin, denboraldiko erlojupeko bakarra izango da. Nola aurkitu ditudan arraunlari eta entrenatzaileak Deustuko Arraun Elkartean, baia esango dizut, nervioso, urduri, sekulako tentsioarekin. Jakiminarekin ze puntutan dauden, ze puntuta dauden aurkariak, hori dena estropadak aurrera joan ala ikusten joango gara. Edo nola ere, giro zoragarria, uda beteko giroa daukagu gaur Bilbon, bareagora doa, esan berri duzu, eta haizea, Ibonek haizea aipatu dut, eta guk geure animamotro honekin neurtu ditugu, ufadatzo gogor batzuk, 15 km/h ere bai, ikusteke dago haizeak zer eragina izango duen gaurko estropada honetan. Danak gaude gogotsu estropadei ekiteko eta nik hasi aurretik 2 kontu aipatu nahiko nituzke, 2 gauza aipatu nahiko nituzke, batetik hau guztia, ez ditzatekela posible izango geure ETV-ko eta AZT-ko lankideak aldamenean izango ez bagenitu, eta beraz eskerrik asko, errealizadore, kameralari, audioteknikari, saretako lankideak, TK Ligako, AZT Ligako lankideak ere bai, eskerrik asko, hau guztia posible egiteagatik, eta bestetik eskerrik asko aldez aurretik, arraunlari eta patroiei geure ontzira igotzeko egingo duten ahaleginarengatik. Izan ere beti ez da erraza izango, beti ez gara egongo estropada eremu lasai batean, gaur bezala,
eta itsaso sakarra ere izango dugu, aurreko astean Zumaian izan genuen bezala, eta danetik gertatu zitzaigun, kamera puskatu eta ezin elkarrizketarik egin. Ez nintzen zorabiatu, baten batek pentsatu baldin badu ere, eta egia da gogoa handia dela denboraldi berri bati ekiteko. Zeuek aipatu duzue, zaleak, sekulako postasuna hartu dugu, hainbat zale eta hainbat zale ikustarekin batera, kolore guztietakoak aipatu dituzue, bai hemen, bai Deustuko Arraun Elkartean, eta hori ere pozgarria da. Eta guk ere musukorik gabe, bai, arituko gara aurten, 2 urteren ostean, elkarri aurpegiak ikusteko aukera paregabea. Mikel, gero, elkarrizketak beti bezala. Ederki basara, ea denboraldi horrela bukatzeko moduan garen, tarteka entzuten direlako, beste kolore bateko komentarioak eta proposamenak. Ea arreta osoz bakoitzak berea egiten baldin badu, ez dugun atzera pausu larririk bizi izate. Bueno, eta berehala hasiko da erlojupeko saioa, baina Ibon Gaztañazpi joan zen urteko ohiturak errepasatu aurretik, bagoaz protagonistekin, hain zuzen Sara Gandarak Deustu Arraun Elkartean elkarrizketatutako protagonistekin. Aurrera. Beste kamiseta batekin, zuk esan bezala, baina seguro helburua berbera izango dela, ez, irabaztea. Bai, naiz eta kolorie aldatu, gure objektibu ez da aldatu. Gure asmo izango da hor puntan ibiltzie, kristolako taldea formatu dugu, baina orain ikusi behar uretan beste lehiakideekin ia ze nivela moten dugun. Bai, egia esan, azkenen urteetan, erlojupeko estropadak oso ondo juntzaizkigu, eta urtean, bai, hasiera dalako, nahiko genduke ondo hasi. Bai, helburu bezala hasiera baten behintzak gustatuko litzeuke, horrezko txanda hortan egotia, horrek esan nahi du, traineru honenekin lehian izango gala, eta hortik aurrera, bai bizirik aneon beti ligarako lehia horretan. Guretan ikusi merkea denak non gauden, ez? Azken finak usten da, pintzaladak intxugula neguan zehar, eta uste borroka berriro izango gala, ez? Arraun eta hori jo favorito autoagi bezala izango ginakela, teori ez. Gero bezala sorpresa beti izango da, igualen gurtien gu izan du ginen bezala, ez? Eginan igual favorito eta azkenean bitu non pukatu genuen. Helburu hori dakagu, ez? Irabaztea, gogotxo gatoz, egia izan gauzak neguan oso ondo jondia, eta sensazio honekin heldu dira, pero azkenean guri egin behar dira eta katzapatu egiten dira, beste ikortako duze eta gauzak ondo egitea. Honetara? Nervioso eta goguak gatozti, trainerua ondo da bi entrenamentua, baina ikusi nahi dugu, nun jartzen geran. Nahi deguna da, txetikan aldeitea, mintzat, atzeko guru portatikan, gure ilusio esango litzake, erdiko tandan ibotea, no? Baina, bestek hori pentsatuko dute. Eta gaurtik hasiko gara, sumak eta errestak iten, nun goikoa. Baina, ilusioakin gatozti, ilusioakin, da traineru ondo dabil, eta gaur bat abestien atzetikan, irutzen azkarro biliko diala azkeneko tandako, gatzo batek esan zian, eta behen esan zula, tanda hori ezala guria, baina ez dakit nundik gata zituen kalkuluak. Gura bera hasiko du, gura bera ziango da gari hortakoa, baina, gu lau jungo geha bat abestien atzetikan, da irutzen zaiteko bigarrengo tandakoa, azkar etorreko diala goiti bera, gura bera hartu balimado, gora juten ez duten beste galduko. Baina gure lana da horrenoko tandan, horri merde gure lana, eta hor marejatzen balimaka, besteak ez dira idian jungo. Itzak eta Ibon Gaztañazpiren eskutik orain estropada eremuaren hausnarketa Asti eta Euskalmetek emandako laguntza bikainarekin. Iruditan, gaur arratsaldeko mareen grafikoa ikusi dezakegun moduan, ordu bata eta laurdenetan, izan da itsasbehera eta itsasgora zazpiterritarako minutu faltan izango da. Beraz, gaurko lautxandak ura gora dela eta maria erdian jokatuko dira eta arratsaldeak aurrera ginala korronteak indarrak galduko du. 74ko koefizientea gaurko honetan. Irteeran, zero hidrografikoaren azpitik, 2 metroko ondoa eta beraz irtera unean 0,11 metro segunduko korrontea izango dugu. La Salve, zubipean, Guggenheimeko bazterrean, urteko itsasberarik handienean hor ondorik ez da 0 metro, baina beste bazterrean bai 6 metro gehiago. Eta horratx, bazter batetik bestera, korronte diferentzia. Beti ere, Guggenheimeko bazterren ez bestean korronte gehiago izango baita. Eta ziagoako kunean, hortxe, batimetria, 3 metro eta 0,11 metro segunduko. Alegia irterakunean bezala ase. Eta aldaketak bai,
espero ditugu, korronteari dagokionez, lehenbiziko txandatik, hirugarrenean, lehen, esan moduan arratsaldeak aurrera eginala, korronteak indarrak galduko baitu. Beraz, osagai guzti hauek ikusita, badirudi gaurko epailea, nola baitere, haizea izan daitekela. Horra, nola sartzen den, ipar mendebaldetik bezala eta zuzen gune honetan nahiko zuzen jotzen du haizeak. Bueno, eta hemen ditugu lehenengo kirolariak, hemen da Bilboko laugarren banderaren bila, emakumeen lehian debutariak izango ditugu, Tolosaldeako emakumeak. Eta minutu bateko tartean gero, Donostiarra, Orio eta Donostia Arraun Lagunak izango ditugu lanea. Eta lehen albistea, printzipioz demoraldi honetan patrontzan lanak utzita zegoena, hemen dela berriz ere Aiora Solozabal. Jauna, azken orduko albistea, pentsa Aiora Solozabal, hortxe ikusten dugu, arrauna luzea hartuta, ustekabean, bi patroiekin aritu izan da, Erostarberen taldea urtu ezuan, eta begira, gaur, estrenekoan, Solozabal, atzeko txu. Hasi da lehia! Hemen da, Tolosaldea, debutariak gogo galantarekin, zenbat sufrimendu emakume hauek gora iristeko, zenbat aldizeten iran garaile playoffera heldu eta playoffean gero kolpea, eta alako batean, hemen ditugu goian eta benetan aipagarria da hori. Aipagarria den bezala, demoraldi hau izango dela, Euskotren Liga lau traineruren artean erabakiko den azkenengoa. Urrengo demoralditik aurrera 8 traineru izango direlako lanean. Bueno, hemen prest Donostiarra batetik albistea, Bantxa traineruarekin ditugula, eta Nerea Perez patroi lanetan, azken 10 segunduak, agindu garbia, entrenatzaile lanetan, Rufo Urtiz berea. Kota hori begira ez dago tentso, metro bat galdu. Airuitzetarik anera, estriborrera, ezilatu dula Nerea Perez. Bizi, bain txarrauketan ditatzen, 51 paladan aurreneko 10rekoan. Haizea kontra, argi eta garbi kontra. Rapaleatu gabe ikusi ditugu, orain arte atera diren bitraineruak, Tolosaldea eta Donostiarra. Ia rapaleatu gabe, haizearen kontra. Hemen hori jo, Patxi Frances prestatzaile, beste albiste bat hause da, hain zuzen entenatzaileen dantza handia izan dela urten Euskotren Ligak, Etxabe bakarrik jarraitzen du, joan zen urteko Arraun elkartean Arraun Lagunak. Nadet Agirre patroilanetan. Gira txikota tenso hauek. Oso kuadrilla sendoa du aurten hori jok. Aldaketa asko pasaren urtekoarekin alderatuta, bat oso ondi izan da bezala Mikel entrenatzailea, Zabaletaren garai on hori bukatu, frantzesek hartu du, eta gero pasaden udazkenean arraunlari asko gutxi zuten, eta pende asko etorri dira, beste aneka hemen, asko erakutsitakoak, hori honek, aurre denboraldian gauza hona asko erakutsi ditu. Beste Gipuzkoako txapelketa irabazi du, lehen txapelketa ofiziala. Begira Donostiarra nora joan den, Bastarraren estriborreko alderdira. Era bat, joan da. Haize gutxixiago dagoela bezala, eta uste dut hori ere, norabide, horixe jarraitzen ari da. Bueno, hemen Donostia Arraun Lagunak, Lugainen traineruarekin, Andrea Astudillo hortxe da, patroi lanetan, itxikeria zera da, hemen joan zen urtean, patroitik onenaren saria, Garmendiarentzat izan zela, baina maila galdu zutenez, elastiko hori zelkapen horretan bigarren izandakoak darama, eta hori Andrea Astudillo da. Horta, Donostia Arraun Lagunak, egungo txapelduna, joan zen urtean nagusi izan baitziren. 52 palada, orain txasiko dira, pixkanaka, bigarren 10rekoarekin batera arraunketa luzatzen. Oso bizi arraunin, Haizea, izan dugu, 15, 16, 17 kilometro orduko, hori da anemometroak orain markatzen diguna. Eta Mikel, kortak esan da kontuetatik bat ekarren nahi dut. Iragarpenaren arabera,
7 eta 29 minutuan izango da itsasgora. Baina hemen, goikalde honetan askotan, urak lehenago ematen du, buelta hori ere zaindu egin beharko da. Oraindik ez, oraindik ia 2 ordu falta dira, baina horregon daiteke beste kakoetako batetan. Bueno, Orio eta Arraun Lagunak ematen du estropadaren burua hartu nahian ditugula. Oriok orain segundutxo bat Arrauni, Donostiarrari ere bai, eta 6 Tolosaldeari. Beraz, irte honetan Tolosaldea asko galduta. Korrontearen kontra, haizearen aurka, begira, zerrari diren bilatzen, iruditan ikusten ditugu, momentuz bi traineruak. Tolosaldea eta Donostiarra. Gai Zabalen, eskerreko estriborretik ari dira, eskuin ibarretik. Guggenheim ingurutik pasa, hor Lasalbe aldetik, eta gero Deustu aldera joango dira arraulariak, eta lehenengo zor maniobra egiten Tolosaldea izango da. Hor badirudi, kanpoko palizako banderatxo horri erreparatuta, irtera gunean baino haize gutxiago ote dagoen. Segundutxo bat Orio eta Arraun Lagunaken artean. Joan zen urtean, hemen Arraun Lagunak izan zen azkarrena, 10 eta 31ko kronoarekin, eta gainera marka berria ezarri zuen. Hori da estropadaren honetan lortutako denborarik onena. 10, 31 eta 24. 35 paladat erdian, Arraun Lagunak. Hanketik, iaz bezala Miguel, Xuban Euribarrena. Eta baborrean gehiago aldatu zuen, pasaren urtean gaur aiora belarti eta pasaren urtean ere ikusi genuenan. Tolosaldea. Ea ba. Hor dira lan erditan, 5 eta 57an gelditu dute kronoa. Eta gaurko giroarekin komenira zabal sartzea, zertako estu ateratzeko korrontea eta Izea ibaiaren erditik datorrelako. Momentu honetan lehenengo aldiz, segundutxo hori Orio eta Arraunen artean dagoen diferentzi txiki hori Arraunen alde. Markatu du GPS-ak, Arraun Lagunaken alde segundo bat, Donostiarrara bira, eta Tolosaldea 9. Hemen Rufo Urtiz bereak prestatutako emakumeak. Aurretik, Tolosaldearen aurretik. Eta hemen da Bantxarekin Donostiarra. Trabesten denean, geratu behar da kronoa. Bueno, 5 eta 29an gelditu dute. Begira Tolosaldea, ondi datorren erditik. Gaur pekatu elitzateke ziaboga horretan, beko ziaboga horretan, zabal ateratzea, bazterraren kontrateratzea. Eta abiadura gutxikin. Hortik irten behar da, ziztu bizian, erdikaldera sartu, eta dana aprobetxatzeko. Lehen balen alizan ezkero, erdiko alderdira. Arraunek 2 Orio eta Donostiarrari, 10 Tolosaldeari. Ea ba, hemen dator Orillo. 36 palada pasatxoan hori. Orion besteak beste, aipatu behar da hanketik Ane Arruti eta Nagore Urdefileta ditugula, eta bere nolabait apustua egina izan duela horrez, Patxi Francesek. Esperientzia handiko entrenatzailean, nortasun handikoa, 5 eta 28 Oriok. Urtean zehar pixkanaka xetuko dugu taldea, bat deigarria edo, Biki Piñeiro, normalean xantinen aron eta estropa denak ezakit, baina gehienak aurrekalari lanetan. Gaur estribor espaldatik ari da. 2 segundo Arraunek, Donostiarra 3, Tolosaldea 11. Venga, irati, sufrimendu aurpegia oiete, Sufrimendu aurpegia, nekea gaientzen denean, Ibon, nahi gabere azaltzen da, ez? Hori da. Eta orain Tolosaldea dagoen kune honetan, hemen Arraun. Gaurko erabaki garrantzitsuetako bat hartu beharko da. Gero aipatuko dugu. Trabesten denean, oraintxe. Eta 35an gelditu dute.
Beraz, diferentziak bi eta uneneko batzuk hori 3 Donostiarrari eta 11 Tolosaldeari. Arraun Lagunaken aldeko erreferentzia da, baina ez da erabaki horra, oraindik metro asko daude, metro asko dituzte Oriotarrek istutzeko, eta pentsa daiteke bien artean egon daitekela leia, baina erne Donostiarrarekin, Donostiarra ez baita asko atzeratu, eta txalogarria da. Donostiarrak orain artean eman duen maila, kontuan hartuz, ia eraberritu egin dutela taldea, aldaketa askorekin eta Rufo Urtiz bereak erronka izugarria hartu duela eta, bueno, ematen du lan asko eginda, kuadrilla hor dabilela, duintasunez. Begira Arraun Lagunak, Ibaiaren erditik eta hor lehen aipatu dugu gaur erabaki garrantzitsu bat hartu behar da Lasalbeko gunean. Edo Ibaiaren erditik etorri, korronte gehiago, haize gehiago dagoen tokitik, edo bastarrera estriborrera etorri. Gaur nahikoa sakonera, nahikoa ondo badago metro gutxiago eginda, baina korronte gutxiagorekin. Eta alde horretatik, nor du bentaja Arraun Lagunakek. Zergatik, atzetik atera delako eta ikus dezakelako bere arerioek, aurretik doazenek, zer egin duten, zer erabaki hartu duten. Ikustea ona da, baina kasu honetan entzutea, 4 segunduko errenta duzula Orioren aurretik, hori hobeagoa. Donostiarra orain ematen du pixka bat erori dela, 8 segunduko galerarekin, eta Tolosaldea 15eko atzerapenarekin dato. Hemen da, Tolosaldea, azken metrotan sartuta. Diferentzia gora doa Arraun Lagunaken alde. 5 segundo hori. 8 Donostiarrari, Tolosaldea 16 da. Joan zen urtean, hemen helmugan, Donostia Arraun Lagunakeko hori 6 segundu atera zizkion, eta Donostiarrak ere estropada polita egin zuen, eta eunenekoa bakarrik atera zizkion horiok Donostiarrari. Hemen da Tolosaldea helmugan! Bai, Tolosaldea! Debutariak gaur lehen estropada eginda erlojupeko lan gogorra hemen, eta 10:49. Hori da, denbora Tolosaldeakoentzat. 37 paladan, azkeneko minutuan sartuta dagoeneko erritmo sarrituz Donostiarra. 5 segundutan dago Donostia Arraun Lagunak eta Orioren arteko koska, eta Donostiarra 9 segundura 3 traineruko atzerapenarekin. Ibaiaren erdi aldetik dator Donostiarra. Hemen da. Azkeneko 10 palak. Rufo Urtiz bereak prestatutako taldea. Bantxa traineruarekin. Bai Donostiarra! Orantxe aize ufada gainera alde. 10 eta 59. Barkatu. 10 eta 50. 10 da 59 Tolosaldearen atzen. 9 segundo eskaz, 8 eta 62 behin-behineko kronometraiarekin. 10 eta 50 Donostiarraren denbora. 39 paladan Orio, dagoeneko azkeneko 20 sartuta. Baina ezin jan segundurik Arrauni. Azkeneko minutu derdian berdin. Hasierako 2 minututan edo, Oriok maila ona eman du. Eta ziabo gara hurbiltzen nolabait joan diren neurrian, horrekatu du nahi Arraunek. Eta ikusi duzu ez ziabogan 2 segundu haien alde. Hortxe, hori jo. 10 eta 54. Orain arteko kronorik onena, baina GPS-ak ematen dizkigun datuak zainduz, aurrera dezakegu, Arraun Lagunak 5-6 segundu gutxiago erabiltzen ari dela. Eta 35 palaterdian, Lugainene ontzira, salto posik egingo dugu, kirolariekin batera bukatzeko lehia. Oso luze Arraunean, Hor jakin beharko da, neurriak eta nolakoa diren. Ontzia bizkordoa, luzeari dira. Eta Mikel, azkeneko paladatan sartuta, 36 palaterdian. Tera kontuak. Hemen da.
Bai, nagusi Donostia Arraun Lagunak, baita informazioare garbi barrutik 10:29, garaile demoraldiko lehen bandera Euskotren Ligan Donostia Arraun Lagunak entzat. Eta hori amorrua, hori posa, besteak beste, Gipuzkoako txapelketan ez zutelako asmatu, eta hirugarrenak izan zirelako Orio eta Tolosaldearen atzetik, eta noski hori titulo ofizial bada, aurten ekainean jokatu dena, datorren urteari begira seguruenik Euskadikoa ere ekainean izango da. Ostia! Eta begira, ze posa, honek asko balio du taldearentzat, besteak beste, Garainez arenean presio puntu hori baduzulako, ezta? Hori da, eta aurre denboraldian elkarri mokuta ibili direlako, Arraun eta Orio eta Arraun, eta lehenbiziko testa, lehenbiziko estropada hemen eta puntuak, berak eraman dituelako, eta iruditzen zait, Arraunek hori aberi egin duela batez ere, Lasalbetik Ziabogara eta buelta. Eta buelta, bai. Nolabait ere, estropada eremuaren peko alderdi horretan egin diola, eta deigarri egin zait, deigarria onera, batez ere Arraunek eraman duen arraunketa sendua, bukatu ere, 37 paladan egin du asko eta ona erakutsi du Arraunera. Hauxe da zelkapena, 10:29 eta 28 Donostia Arraun Lagunakek, Oriok 5 segundu gehiago, Donostiarra 11 eta Tolosaldea 20. Diferentzia aipagarriak, ez dago hor ezer azalerazteko edo adierazteko arazoren bat izan dela, ez, ondo nagusitu dira, behar bada hasieran gehiago kostatu zaie, behar bada gogorrago edo igual bai, Arraunek neurriak eta bat edaki nola jarri dituen Etxabek, baina behin hasi direnean eta motorra berotu eta makina martxan jarri dutenean, errentatxoa lortu dute. Bueno, Patronik onenaren sarian, 4 puntu Nadet Agirrerentzat, gogoratu, demoraldi honetan EITB saria dugula, eta gure etxearen 40. urteurrena ospatzeko, hori demoraldian zehar Patronik onenaren elastikoan joango da, bigarren Nerea Perez 3 punturekin, Andrea Astudilok 2 eta Aiora Sorozabalek 1. Esan dezagun bide batez, Patroirik onenaren saria dela eta ez dela, eta gu tarteko askotan jardun garela esanaz puntuak eta mota hori hobetzeko bide luzea zegoela, eta, bueno, behintzat neurri bat hartu dute, Ziabogak 160ko pisua izango du, Ziabogara azken balizara heldu arte 50 metro kontuan hartzen dira, gero maniobra eta beste 50 metro, hemen Euskotren Ligan bakarra da, gizonezkoetan 3 dakizu ere, eta bestetikan azken luzean, bakoitzak eramandako ibilbidea eta denbora kontuan hartuko da, eta horrek 140ko pisua izango da, kalkulo matematiko baten bidez gero, aterako da puntu banaketa. Eta gaur Nadet Agirrerentzat goazen, uretara, garailekin aurrera Zaragandara. Xubane, Uribarrena, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, gogo handia zegoen, bueltatzeko, eta gainera nola bueltatu zareten, garaie, iaz bezala. Bai, gogoa zen, azkenen ekaineko jabete hau luze jutalako. Golpe gogor bateat eukide hor Gipuzkoako txapelketan ez genuela emaitza txukun auki. Da ekipoa etzeon oso dinamika honen, da egia da behar genula, indarra hartu, irabazten hasi, da biharretxe beste motibaz batekin juteko. Zelan ikusi dozuk aurko erlojupeko hau, aizea, ipatu didazu, orain zain geundenean, elkarrizketa hau egiteko, aizea eta zerbait gehiago, junzarete estriborrera, joanekoan? Beti ez dela, ez da azkenen oso exigentean estropa ere mua da nik uste tortxe ondala kontua aizean, pixkarra atxeatu etortze zala, da hor despistatza bale mazenan arraunkeran, trainerua erorit ezan, da nik uste toi ondo mantendu deula, trainerua txukun eman deula balantza gabe, da hortxe ondala gakoa. Ezen izan duzu, aportu berriz ere ia zeuek esarritako errekorra zilastima? Bai, nik uste helburu horrekin etorri gala, baina, kondizio kurteatetik bestela desberdina dira, uste tal ere lehenengo estropada izateko oso denboa txukuna dela, ez genuen uste hain bizkorri biliko ginela, da, honek, nik uste berri hona diala ekipontzako. Denboraldia hasi berri da, galdetu beharreko galdera. Ze helburu dauka Arraun Lagunakek? Disfrutatzea, aurreko urtekoa berdintzea baldin bada hortxeotea,
Da nik uste estropada disputan euteka. Nik uste estropadak lehiatzeko diala da hoi mantendu behar deula. Da hor disfrutatze baldin badeu nahikoa. Zorionak, eskerrik asko. Bale, zuei. Zorionak, Donostia Arraun Lagunakeko protagonistei, orantxe Borja Rodrigo zorion duen Adeta Agirre, eta elastiko ibiliko dio Euskal Irrati Telebistako komunikazio eta estrategia zuzendariak Isabel Octavio Andereak. Elastikoa, zorion duen bai noski hor inguruan diren guztiek, eta hortxe da, bere elastiko horrekin egin du lana, eta begira, posik, hor da, Nadet Agirre, Oriotarren patroia. Hala eta guztiz ere, arantza barruan, ez? Behar bada gaur hortzak erakusteko gogo handiarekin etorri direlako Oriotarrak Donostia Arraun Lagunakin. Kirolariak beti, irabaztera etorri eta irabazten ez duenean, eta hala behar du. Bigarren postuan bai, estorpadona eginda bai, baina bigarren eta iruditzen zait talde horretatik Oriotarrek, lehenbizikoa da eta asko falta da, 14 estropada izango dira, baina lehenbiziko kolpea Arraun Lagunakek eman duela, eta bestetik, 5 segundo, asko aldira, gutxi aldira, erlojupeko batean, 5 segundo badira zerbait, eta berriro izango dute, uste dut, estropada eremuaren eko alderdi horretan, Lasalbetik, Ziabogara eta Ziabogetik Lasalbera, orduan atera diola, une horretan txe, Arraun Lagunakek hori diferentzia. Gero ipagarria, Miguel, Donostiarra eta Tolosaldearen arteko diferentziare, bai? Bai. Momentu batean Donostiarra gainera lehiakor ikusi dugu, gero pixka bat erori da. Luzetxo bintzaie behar bada estropada. Azken laurdenean esango genuke, baina maila honean aritu dira, eta koska dago. Zuk esan bezala, Ibon, Tolosaldea igo berria, pixka bat atzeraxeago. Haizearen bataz bestekoa, orantxe pasadigute lankideek, 11,8 kilometro orduko, baina hau txanda osoa kontuan hartuta da, eta garrantzitsua zera izaten da, zer momentutan, zer ekarri dizun, eta zer kendu dizun haizeak. Eta orain ikusten ari garena da, azkeneko ordu laurden honetan, haizeak pixkanaka, bera egin duela, eta normalna hori izaten da, marea puntari hurbiltzen ari garen enean, indarra galtzea. Bueno, berehala Arraun Lagunakekoak izango ditugu saria jasotzeko, uste dut tarte izango dugula, dida batean, azken minutu hori, azken txampa hori jarraitzeko berriz ere. Eta hortxe da, elastikoarekin, lideraren elastikoarekin posik, Andrea Astudillo, sari guztiak beraren txat, hortxe ditugu, agintariak Tapia Anderea, Eusko Jaurlaritzaren izenean, baita ere Badiola jauna, CaixaBankeko zuzendaria, eta sariak bata bestearen atzetik, eta berehala Bilboko alkate jaunaren eskutik, Juan Maria Burtoren eskutik, Bilboko bandera. Denak sari ederrak, baina bat apartatzen hasita bandera. Noski. Ez ezagun hori aldatu, Ibon. Ez. Nortasuna galduko du eta kirolonek. Zorionak! Donostia Arraun Lagunaki. Bilboko bandera irabazi dute. Berriz eta palmaresean bakarrak dira. Bi garaipenekin. Hau laugarren edizioa da eta azkenengo bietan, iaz eta aurten Donostia Arraun Lagunak nagusi. Eta aurrez, 2016an San Juanek irabazi zuen eta 2020an hori jok marka ere joan zen urtekoa hor geratu da, 10, 21 eta 24, gaur 10, 29 eta 28. Baina
balekoa, garaipena. Ez da txarra gaurko aizearekin, markaren gandik 8 segundora. Bai, alaxe da. Denbora oso ona Bueno, lagunak entera. Ea, arraunak jasotzen ikusten ditugun, eta dida batean iragarkietara joango gara. Gora arraunak! Zorionak! Donostia arraun lagunak! Tarte bate iragarkientzat, eta behala gara Eusko Label Ligaren lehen estropadarik. Donostia arraun lagunak!